Bai, nabaitzen da jende asko etorriala Bilbotikan, eta, bueno, oain beroakin jendea oten dela gehiago terrazetan, baina atzo nabaitu zen jendea zetorrela, eta, bueno, pixka euskalduna bezala, juten garela tabernetik tabernara, eta hemen, bueno, kata dia gehiago egotea, pues, iru ordu horrela taberna berean eaten lasai, ba, nabaritu da. Kamara, zema, iru edo lau kamara gehiago, lortu ditugu, ze, bakigu jende asko etorriko dela, bakigu dagoela Atletik iria, eta jende asko jungo dela horra, baina txeguru haude hau beteko dela, eta bueno, oso pozik. Jakini, bueno, euskalduna dakagula hori ohitura juteko mugitzen garen lekura, euskalduna biltzen diren lekutara, ba, seguru hau betetzen dela, eta jode, ni gonbidatzen du Bartzelonako euskaldun guztia, eta gaina, bueno, eta Bartzelonako edozein pertsona, etortzea ona, eta gozatzea hemen entiko digun giroaz.